Kaixo, ni Oianes nahola eta Iker Aramburu gara, eta gaur inauterietako eguneko gustukoenetaz hitz egingo dizuegu. Astearteta. Inauteriak astebetekoak dira, baina guk egun bakarra aukeratu dugu. Astearteta. Asteartetan goizean goiz zezenak izaten dira. Inauteri guztietan egun bakarra da zezenak egoten goizetik zezenak izaten direna. Bertan, gazte asko mozkorturik sartzen dira zezenetara, eta zezenak gazte asko botatzen ditu. Zezenak ikusi ondoren, gosaltzera joaten gara. Lagunekin joaten gara eta bertan napolitana, tostada, txokolate beroa eta hainbat gauz joaten ditugu. Mozorrotuta atatzen gara kalera. Karrozak ikusten ditugu. Bertan karroza ezberdin ikeragarri pila ateratzen dira. Haze mozorro festa! Karrozak ikusi ondoren, bakoitza bere etxeetara joaten da bazkatera. Tripa bate eta berriz ere ateratzen gara Tolosako inauterietara. Lagunak elkartu ondoren, zezenak ikusten ditugu. Ondoren, barraketara joaten gara. Zer diru festa gastatzen dugun, baina ondo pasa ere bai. Barrakak ondoren lagun artean bokadillo bat jaten dugu afaltzeko. Barraketan ibili ondoren, kontzerturen bat ere egoten da, eta lagunekin 12 aldera arte egoten gara parranda pixkat eginez. Bueno, espero dut gustatu izana gure egun gustukoena, eta laizter etortzea. Agur!